Urdaibai Bird Centerrek, Bizkaiko Foru Aldundiaren, Aranzadiren eta BBKaren ekimenez egindako zentruak hegazti behaketarako hastapen ikastaroa antolatu du. Garatzen dituen prestakuntza eta ingurumen hezkuntzako aktibitateen eremuan kokatzen da eta ornitologiaren munduan mugitzen diren pertsonen parte hartzea eta hastapena laguntzeko bideratuta dago. Ikastaroa 3 asteburutan egingo da eta 14 urtetik gorakoentzako eta hegaztiei buruzko ezagutza maila baxua duten jendearentzako egokituta egongo da. Jardunaldiak abenduaren 15, 22 eta 29 egingo dira Urdaibai Bird Centerreko instalazioetan, Gautegi Sarteagan. Parte hartzaileek Urdaibaiko paduran urtean zehar ikus daitezken hegazti urtarren ekologia, biologia eta penologiari buruzko oinarrizko ezagutzak bereganatu ahal izango dituzte eta gainera hegazti urtarrak antzemateko, ezagutzeko eta identifikatzeko oinarrizko arauak ezagutzeko aukera izango dute.